atzera egiterik, olatu gainean gaude. Geure esku dago eta lea hartu bain be, erabaki egingo dugu. Herri guztietan, eskualde osoan erabakiko dugu. Ilusioa eta gogoa gainezka dauzkagu. Maiatzaren 7an, aurretik adostu genuen galdera horri erantzunez erabakiko dugu. Bai, danon artean lortu dugu. Dagoeneko bidea egin dabe Euskal Herriko hainbat udalerritan. Gu bidean gara. Sinadurak batu ditugu eta orain galdera adostu dugu. Beraz, bagoaz. Izpazterrek hasi zeban bideari jarraitzeko sasoia dugu. Geure txanda da. Herritarrok egiten dihar dugu bidea eta herritarrok erabakiko dugu. Horixe da demokraziaren oinarria. Geurea da hitza eta erabakia. Munite berren be, erabaki egingo dugu. Eta galdera hurrengoa da. Nahi dozu Euskal Estatu burujabe bateko herritarra izan? Eskerrik asko.